Egunak igarota harrapatu zuten lehoiak gizon batzuek. Eta eraman zuten lotuta herri handi batera, presondegi kaiolatu baten gordetzeko eta ateratzeko plaza edo toki agiri eta langatu batera. Zezenak atera ohi diren bezala, botatzeko jangarritzat gizon gaiztaginak. Inok ez daki zergatik, baina hartu zuten justiziak aipatu dugun artzaina. Eta agiriek erabaki zuten bota behar zela gizonura lehoiek irentzi zezaten. Artzain gaixoa eraman zuten plazara. Eraman zioten lehoitzarra, zezen bat oiden bezala. Ikusi zueneko gizon bakarra, oinak harinik abiatzen da, sua zeriola harrapatzeko artzaina. Baina horra non, besoak egosteko unean ezagutzen duen lehoiak gizon ura zela bere ongilea. Berari arantza atera eta osasuna eman ziona. Atzeratu zituen besoa apurtzeko jasoak. Jarri zen lehoia begira barrera gainetan zeuden jendeari. Eta artzainari gaitzik egin gabe bihurtu zen bere kortara. Keinuekin adierazi zion lehoitzarrari zijoala handik bere zereginetara.